Zer moduz, ongi etorri txillidalekun hasi behar dugun etopaketa honetara. Gaur, Gipuzkoan parte hartzearen bigarren eguna dugu eta horregatik Gipuzkoako foru aldundiak elkartu gaitu jardunaldi honetarako. Azken urteetan, gure lurraldean langileen parte hartzea areagotzen ari gara gure enpresetan, eta hori dela eta orain dela gutxi Oxfordeko Unibertsitateak Gipuzkoari aitortza egin dio nazioarteko simposio batean. Hoy nos reunimos por iniciativa de la Diputación Foral de Gipuzkoa. Gaur Gipuzkoako foru aldundiaren ekimenez elkartzen gara hemen enpresetan langileen parte hartzearen inguruan hitz egiteko. Eta izan ere, esan bezala, parte hartze horri esker Gipuzkoak aitorpena jaso du arlo horretan. Eta gaur arlo horretan egiten ari den lan horren inguruan hitz egiteko bildu gara hemen. Izan ere, garrantzitsua da sustatzea langileek parte hartzea enpresen kudeaketan, erabakimen guneetan, epe luzean ere ongizatea sustatzeaz gain aberastasun jasangarri bat sustatzen duelako lurralde osoan, eta Gipuzkoaren kasuan egin den lanari esker desberdintasun indizeak inoiz baino txikiagoak izan dira. Lana bizibilizatzea oso importantea, funtsezkoa dela langileen parte hartzearen edo parte hartzea enpresetan indartzen jarraitu ahal izateko. Argi eta garbi dago eta gaur hementxe ikusiko dugu nola frogatuta dagoen konpromiso hori izatea lurraldearen onerako delako. Desde la propia diputatua. Gipuzkoako foru aldunditik, bertatik, bere zeregin hori ere barne hartu dute gobernantza eredu berriak egituratzeko eta eragile ekonomiko, sozial eta territorial guztia barne hartzeko, testu inguru mesedegarriak sustatu alizateko eta garapen sozioekonomikoari mesede egiteko. Jarraian, hitza emango diogu ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko diputatuari. Ongi etorria eman diezazuen eta hausnarketa eta ikusarazte jardunaldi hauei hasiera emateko, langileek enpresan duten zeregina indartzeko. Egun ondanoi, eskerrik asko. Plazer bada, egile esan danok hemen ikustia, eta gaina olako toki eder baten eta igualdi, olako igualdi jekin, ez da? Eskertu baitare, nola ez, ekitaldi hau posibiliten dezuen danoi, ze dudaik gabe, honek aukera asko ematen dizkigu elkarlaneako eta geure sariek sendotzeko. Dakizuen bezala, langileen partaidetza ez da atzo goizeko gai bat. Gure lurraldien izaera eta baliuei, oso estuki lotutako realitate bada. Auzolana eta aleginen kulturan benetako sustraiek dituna. Enpresan inguruan daukeun ikuspegilei oso lotu edo baitare. Gure bizilue da proiektu kolektibuek izatie, personak erdigunien jartzie, eta gizartiekin zein lurraldiekin konpromiso duten enpresa eta personak izatie. Beraz, 2015-an aldundira iritsi ginenean eta esparru hau nola bultzatu azertziei ekin gilonien, garbi dago ez ginela zerotik hasten, ez da gutxi joren. Eta landu ditugun gai gehienak bezala, lurraldeko indargunetan oinarritu gea apustu egiteko. Eta partaidetzan inguruen, lurraldiek dudai gabe badu sensibilidade bat, kultura eta tradizio bat, eta bazeuden arlo hontan lanean ari ziren, ari zineten hainbat eragile. Beraz, lurraldeko indargune bat baldin bazen, gure galdera, askotan bezala izan zen, eta guk aldundi bezala ze papel jokatu leikeu, gaur indargune bat dana indargune izaten segitzeko etorkizunean.
Eta utziko diazue errepaso txiki bat iten, eta gero aipatuko ditut, ba, bai, bueno, ba, fiskalidadien arlotik, bai diru laguntzan arlotik, eta baitare elkarlaneko eta esperimentazioko gunien inguruen eman ditugun pausuek. Ze askotan, ez geha kostiente emandako pausu danetaz, ez? Baina hori izan da baitare utziko jazue referentzi txiki bat iten kontestu ekonomikuei dagokio nien. Ze gaur egun, ba, ziurgabetasuna hitz egiten dugu, galdera asko dauzkegu, erantzunek baino gehiago, baina garai hartan 2015ene bazeuden hainbat ziurgabetasun. Ordune bazeuden hainbat galdera erantzuteko. Ze justu aurreko urtiek oso txarrak izan ziren, eta gero ja ikusi dugu 2015etik aurrea, ba, benetan beste hiru urte oso onak izan ditugula, ekonomi orokortasun baten mitzat. Baina idea bat iteko 2015eko langabezi tasa oraingoen ia dobli izan. Bai? Ze batzutan ahazten zaizkigu, baina ziurgabetasunak ziurgabetasun, garbi dauna da epe motzeko gauzak landu behar ditugula, baina epe luzekueke zaindu eta lantzen jarraitu behar dugula. Eta baldintza horiekin eta jarduera ekonomikue Gipuzkoako lurraldien errotzeko asmo horrekin, ba, estrategia bat lantzen hasi ginen. Eta hortako, ba, bueno, gure helburu izan erabakitze zentruek, ba, lurraldien apuntalatzie, lurraldien sustraitzie, eta hortako aldundiek ditugun, ba, eskumen ezberdinek martxan jarri ginen. Lehena, ba, batetik asteatik, eta oso garrantzitsu dan batetik asteatik, ba, fiskalidadiena, eta hau Jokinek, ba, ni baino beto kontatu leike, baina lanketa horren emaitza izan zen 2016en indarrien jarri genduen foru araue. Langileek, enpresen kapitalien sartzeko, personan fizikon errenta zergan, pizgarriek eskaintzen dituna. Eta gaina bi ikuspidiek kontutan hartuta. Alde batetik sartzen dana, baina baitare saltzen duna. Bi prisman bi aldetatik. Nik uste dut esan lehikeula, Gipuzkoarrak ez geha oso hortan batzutan ez ditugu, ez dugu balorien jartzen iten ditugun gauza asko, baina nik esango nuke neurria aitzindari bat izan zala. Eta, ba, Banesak aipatu du lentxo ere, ba, Europako, bueno, ba, hainbat iritzi positibo jaso dituna edo errekonozimentu batzuk behintzat ikusi ditugunak azkenengo hilabete hauetan. Eta egia esan, orain arte lortutako emaitzakin, ba, gustoa gaude. Izane, foru arau honen babesakin azken 6 urte hauetan 2.350 personak hartu dute erabakia behaien proiektuetan parte hartzeko. Hau da, behaien bizitza personala eta profesionalak alineatzeko eta apustu bat egiteko. 432 enpresatan. Beraz, bi gauzan kombinazioen ikuste dut oso interesantia dela. Eta guztira, persona hauek ia 33 milioi euro, behaien aurrezkitako ia 33 milioi euro, jarri ditue apustu egin dabe. Beraz, esaten deunien, arlo personala eta profesionala alineatzie, esaldi bat baino gehiago da, benetako apustua da. Eta azpimarratzeko da, ba, kopuru honek gora eindula urtetik urtea. Salbu espenik gabe. Iaz, esateko, inoiz baino gehiago izan ditugu. 612 persona, 113 enpresan kapitaletan sartu dira. Ia 130-eko azkunde bat, suposatzen du honek. Kontuan hartzen badeu gainea, ze garai bizi izan ditugun, hau da, pandemia garai bat izan deula, ziurgabetasun handiko, ba, egoera batzuk izan ditugula, ba, nik uste dut balioan jartzeko moduko, bueno, emaitzak diela. Eta, bueno, ba, baina egin behar duguna da, etorkizuna behira, ba, bide honi eutzi eta bide bertatik jarraitu ez. Diru laguntzan ikuspuntutik, fiskalidadia aipatu dugu, diru laguntzan ikuspuntutik, urtero, diru laguntza zuzenak eman ditugu, enpresetan partaidetza proiektuek babesteko. Azken 6 urtetan, 600 enpresa izan die. Eta berauen proiektuek, guztira batuta, 14.500 personai eragiten dira. Beraz, bueno, hau da, ez, guri gustatzen zaigun bezala, pausoz pauso,
baina benetan eragine, impactu esan dezagun, ba, benetan zabaltzen dugu. Eta bendik eta gehiago, ba, Gipuzko bezalako lurralde txiki, baina aberatz baten. Aurtengo deialdi jebeake, ba, erantzun oso nahi zen du. 48 eskaera jaso ditugu, eta laizter formalizatuko dugu ebazpena. Eta lehen aipatzen nuen baitare, elkarlaneako eta esperimentazioko guni ezan ez, hirugarren ambito bezala. Eta nik hor, bueno, ba, ejemplo bezala jartzeti bintzat, 2016-en elkargekin sinatu genuen, finantzak eta tresna bezala, ze hor ikusten gendulako gabezi bat paseola, ba, 7 milioi inguru aktibatu dira finantzak eta tresna horren bitartez. Hau da, partaidetza proiektuek finantziatzeko zailtasunetan hobeto esan da laguntzeko. Eta horrez gain, ba, lankidetzan aritzen gea referentziazko eragilekin, eh? Ala nola Aslerekin, enpresa ondoren gotza eta transmisioko prozesutan aholkularitza eta prestakuntza emateko eta hainbat eragilekin. Eta neurriekin amaitzeko, torkizuna eraikiz barruen, partaidetza inguruen ezagutza sortzeko ekimenak ekonomikoki laguntzen nahi gea. Eta hori ere azpimarratu nahiko nuke, ze ikasten jarraitu behar dugu, ezagutza berrile sortzen jarraitu behar dugu. Eta, aipatzen nuen bezala baita ere, esperimentazioko guniek prestatu behar ditugu. Lagunduin behar dugu esperimentazio hortan. Ze ikasketa danak asko dauke frogatzeko eta ikasteko mekanismo hori. Eta guk hori, frogatzeko aukera hori erraztuin behar dugu. Eta ala iten nahi geha etorkizuna eraikiz programa barruan. Hala, lurraldeko 20 enpresatan parte hartzeko proiektu pilotuek garatu dira. Proiektu hauek guretzat ikasteko aukera dira, aipatzen nuen bezala. Eta honek, ba, dudai gabe guri behintzat, aldundi bezala lagunduko digu gure politikak hobeto egokitzen eta gaur ba, euki leizkeben hobekuntza edo iristen ez gean esparru batzuta iristen. Baina seguru nao, enpresa horientzako ere, dudai gabeko ikasketa bat dela. Ze nik uste dut hau dela bide bat, lehenengo sinistuin behar dana, baina baita ere behin astentzean nien, ba, atzea bueltai gabeko bide bat dela. Hori bai, enpresa bakoitzak bere bidea egin behar du. Ez du modelo batek balio danantzako. Eta orain arte egindako bidea, ba, nik uste dut harro egoteko moduko edala, baina ezinbesteko eda jarraipena ematea. Lana, enpresak eta ekonomia bea transformazio sakonetan murgilduta daude. Eta ezinbesteko da baitare partaidetza modelo hauek ba, egoera berri horietara egokitzia. Elkarrekin ikesten jarraitu behar dugu, dudai gabe, eta nik esango nuke hori dela gaurko topaketa ontako helburu nagusienetakoa. Elkar ikasten jarraitzie. Elkarrekin eotie, aurrez aurre, gogo eta geitia, eta indargune deun partaidetza kultura hau, ba, sendotuko dun eta desafio berrilei egokituko dan modelo eta eredu bat izatea. Eskarrik asko danoi, eskarrik asko gaur hemen egoteatik, eskarrik asko gaurko egune posible indezuen danoi, eta dudai gabe aldundi bezala, ba, bide hortan bide lagun izango dituzue. Eskarrik asko. Eskerrik asko, Javier. Javier Larragaña, eskerrik asko zure hitzengatik eta bueno, jardunaldi honi ba hasiera emateagatik eta balioan jartzeagatik, zuk esan duzu oso importantea dela, ez? Balioan jartzea orain arte enpresetan parte hartzea sustatzeko, ba, orain arte egindako lan guztia eta hemendik aurrera dituzuen asmoak parte hartze hori ba, indartzen jarraitzeko. Oraintxe, bueno, minutu batzuk barru ikusiko ditugu esperientzia batzuk orain artekoak eta ze onura ekarri dizkieten eta oro har ba, gure Gipuzkoako gizarteari ekarri dizkion onura, baina orain hitzaldi inspirazional bat entzutera goaz. Eta abia puntu moduan esan, nola, ba, gizakiok parte hartzen dugula, ba, entzunda sentitzen garenean eta gure iritzia kontuan hartzen denean. La participación en la empresa supone un cambio. Enpresan parte hartzea sustatzeak pentsatzeko eta egiteko
aldaketa bat dakar. Zuzen ikusita, behintzat zer norabidetan egiten duen aurrera gure gizarteak ero eta individualistagoa dela kontuan izan da, nola jarri martxan horrelako parte hartze prozesuak enpresetan, nola lortu esku hartze handiagoa, implikazio handiagoa. Honi buruz, asko daki gure gonbidatua, bera gainera oso ohituta dago argi eta garbi hitz egiten. Juan Luis Urkola, Alabarekin batera, Urkola Formalazion y Konsultoriako zuzendaria eta bazkidea zara. Eta bazara pertsona oso bizia, oso sinetxita egiten duzunarekin. Izugarri gustatzen zaizu, ez? Zure bizipenetik bestei laguntzea eta denei laguntzea garapen pertsonal bat abiarazten, ez da? Ezagutuko duzu askok zalantzarik gabe, Kutxan giza baliabide eta marketing zuzendari izan zinelako, 20 urtez. Eta deigarria da bereziki nola hasi zinen lan munduan, ez da? Lehen hitz egiten egon gara eta esan zenuen ikasketak utzi zenituela eta lanean hasi zinela oso gaztea zinela. Eta esan zenuen oso ikasle txarra zelako izan zela, ez beste arrazoirengatik, ez? Tira, azkenean itzuli zinen berriro mundu akademikora, jarraitu zenuen, trebakuntza jasotzen eta gogo handiz entzungo zaitugu. Benetan uste dugulako guztioi lagunduko diguzula gure azkundean, gure garapenean. Ongi etorri. Si ponis por favor la pan. Jarri mesedez fondoko pantalla. Oso ondo. Ados, lehenik eta behin, egunon. Egunon guztioi, bihotz-bihotzez. Eta hain zuzen, bihotzez lehenik eta behin eskerrik asko hitza da torkit burura. Eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari eta bereziki zuri Iker ona etortzeko aukera emateagatik eta zuekin guztiokin partekatzeagatik hainbat hausnarketa. Urte askoren ondoren eginak. Zenbait iritzi benetan sinistuta nagoenak alaxe direla. Guztiz komentzituta nagoenez, aldudanari saltzen dizkiet. Nire ideiak dira, baina kontrastatu nahi ditut zuekin, nahiz eta batzuekin ados egongo zareten eta beste batzuekin ez. Ekitaldi honetara gonbidatu nindutenean pentsatu nuen zergatik etorriko nintzateken horrelako jardunaldi batera. Nik eman diezak zuen, diezazuek edan markatu zer onena da, kontzientzia lortzea, hori da nire gomendioa, zuzendaritza partaidetzazko zuzendaritza bat lortzeko oberi hobeto esan da. Gakoa da, kompromisoa eta partaidetza lortzea pertsonen gan. Eta horregatik, nire helburu nagusia honako hau da, indartzea pertsonen kompromisoa, eta horretarako tresna bat eta bakarra dago, funtsezkoa. Hau da, partaidetzazko zuzendaritza indartzea. Zeintzuk dira gaur egun gure enpresek dituzten erronkak, erronkarik garrantzitsuenak? Handienak ez dira oso aldakorrak. Beti izan dira horiexek, lehiakortasuna mantentzea adibidez, kostuak kontrolatzea, eraginkortasuna indartzea, berrikuntza garatzea, eskariak lortzea, eta merkatu eta bezero berriak bilatzea eta topatzea, eta noski errentagarri izaten jarraitza. Beti egon dira erronka horiek hor, badago ordea berriren bat ere. Globalizazioaren gaia, deslokalizazioa, esaterako, garrantzitsua da. Inflazio kezkagarria dugu oraintxe bertan, eta hornidura krisia ere badugu. Gogoan dut nik ere 15 eta 17ko inflazioa ere existitu izan zela. Baina guztien artean, erronka guztien artean, badago bat berezia. Badakit ezagutzen duzuela, baina bigarren mailan gelditzen da askotan. Eta hori da, pertsonen implikazioa eta konpromisoa sustatzea. Badakit konbentzituta zaudetela, eta badakizuela oso garrantzitsua dela.
baina nire esperientziaren eta ideiaren arabera, egunerokoan irabazi egiten dute lehen erronka horiek, hasierakoak, eta bigarren hori gerorako guzten da. Dena den pertsonak dira, enpresa baten aktiborik baliotsuena. Batzuetan makina bat eros dezakegu, eta izan dezakezue zuen lehiarik handienak duen tresna berdina. Baina lagunak eta pertsonak konprometituak ezin dira erosi. Horiek egin behar dira, lortu egin behar dira. Zuzendaritza talde kohesionatu bat ezin da erosi. Egin behar da. Pertsona gai diren pertsonak eta konprometituak ezberdintasun handia markatzen du baten eta besteen artean. Beraz, hor erronka handia dugu. Esan dudan bezala, langileen implikazioa eta konpromisoa indartzea gure enpresetan. Erronka handia da, baina ez da bat ere erreza, ez horixe. Erraza izango balitz, hemen mundu guztiak izango luke pertsona implikatu eta konprometituak. Baina hori lortzeko, abia puntu jakin bat izan behar dugu. Errealitate bat, kontzientzia hartu behar duguna. Gaur egun, pertsonak gero, inoiz baino, prestakuntza handiagokoak dira. Baizik eta behar duguna badira pertsona implikatuak, proaktiboak, ekimena izango dutenak, erantzuleak izango direnak, eta enpresaren proiektuarekiko konpromiso izango dutenak. Eta horra arte danak ados, ez da? Baina nola egin, nola lortu? Nire iritziz bi ikuspegi edo bi alderdi garrantzitsu daude. Badakit korrontaren kontra borrokatzea dela, baina balioak badakit zaila dela, baina ezin dugu amore eman. Guk landu behar dugu hori. Ni naiz hori landu behar duen lehenengoa. Nik landu behar dut balio horiek mantendu ahal izateko. Garrantzitsuak izan baitira gure gizartean eta mantentzen nahi badut nik egin beharko dut lan hori. Joseba Mondarainek lehengoan esatea, Juan Luis, bai bai. Baina guk, aizu Joseba, baietz, arrazoi duzu. Arazo beza nirea, arazo da gurea. Guk guztiok gizartean, enpresetan, borrokatu behar dugu gizarte hobea izateko. Eta bada oso borroka zaila. Eta bestalde, badaukagu ere beste alternatibat, eta da partaidetzazko zuzendaritza sustatzea. Eta ez dut inolako zalantzarik lehiakorrak izan nahi baduzue kostoi dagokien ez ere, noski, nola ez. Baina balio erantzi bat eman nahi badiozue zuen enpresari langileak izango dira gakoak. Eta inoiz baino prestatuago dagoen langile talde bat dugu. Eta hori xautzerik nahi ez baduzue pertsonek, konpromiso bat izatea nahi baduzue, enpresa bat, trainera bat bezala ulertzen nahi baduzue, norabide berean doan talde bakarrekoa eta ez bitaldekoa, horretarako langileen parte hartzea sustatu behar dugu, ezinbestekoa da, ez izan zalantzarik. Eta horretarako zer egin behar dugu? Ba, batetik garrantzia eman behar diogu enpresari. Barkatu, pertsonak bakoitzak enpresan duen lekuari. Hori ezinbestekoa da. Pertsona ardatz izan behar da. Erdigunean jarri behar dugu. Bezeroa, kalitateak, emaitzak, hori guztia pertsonaren araberakoa izango da. Eta badakit, lagunok, askok ez dugula horrela pentsatzen, baina buelta bat eman behar diogu honi, eta ulertu behar dugu, eredu horren arabera guztiok irabaziko dugula zerbait enpresak, baita ere agintariek, langilek, eta baita ere sindikatuek. Eta horrela, edo honen arabera,
Zer sustatu behar dugu? Ba, sustatu beharko dugu lehiakortasuna, implikazio eta horretarako partaidetzazko zuzendaritza behar ditugu. Eta hemen, ba, ez dut inolako irakaspenik eman nahi, baina bai aipatu nahi ditut gauza batzu kontzeptu honen inguruan guztiok hildo berean joan gaitezen. Zer da nire iritziz zuzendaritza parte hartzaile bat edo partaidetzazko zuzendaritza bat? Nire iritziz eredu hau bada jarduteko eredu bat, tresna bat da. Ez ezaguna ahaztu, eta tresna honen arabera sustatu egiten da pertsonen protagonismoa. Eta sustatu egiten da lankidetzarako modu aktibo bat. Helburu zehatz batzuk lortu ahal izateko, eta helburu horiek alden einean guztio partekatzen dituztenak izan daitezen. Horrela ulertzen dut nik, eta horretarako zer behar dugu, zer nolako baldintzak bete behar dira. Batetik, pertsonen protagonismoa sustatu behar du, hori ezinbestekoa da, oinarrizkoa da. Ez dira men egiten duten pertsona, baizik eta subjektu aktiboak. Taldean lan egitea sustatu behar da, jarrera aktibo bat sustatu behar da, eta alden guztietan erabakietan parte hartu ahal izango dute. Ez da beti posible izango, baina alden guztietan hori sustatu beharko da. Eta garrantzitsua da ere, langileak ere beraien erantzunkizunak bere gain hartzea. Zer helburu ditu horrelako zuzendaritza eredu batek? Ba, bi aipatuko nituzke. Batetik, enpresen lehiakortasuna eta efizientzia handitzea. Ez da bakarra, ez da helburu bakarra, baina bada garrantzitsua. Eta bestetik, langileen konpromisoa eta implikazioa indartzea. Zer aukera ditugu? Animatu nahi baduzue. Zer aukera dituzue? Ba, lau, funtsean lau aukera dituzue. Batetik, jabetzan parte hartu alizatea, akzioen bitartez, sozietatea anonima baldin bada, edo kooperatiba baldin bada. Emaitzetan parte hartu alizatea, mozkinetan parte hartu alizatea, zuzendaritza organoetan parte hartu alizatea, administrazio kontseiluan eta abarretan, eta azkenik kudeaketan parte hartzea. Eta badakit horretan ondo ari zaretela, eh? Guztiak lasai zaitezten bukatzera noa. Erronkarik handienetakoa da enpresetan partaidetza sustatzea. Eta hainbat fronte ditugu. Bata, implikazioa eta konpromisoa indartzea. Hona hemen zenbait bide. Implikatuta egon behar duzu, baina gustoko izan behar duzu ere. Esaterako, enpresa proiektua izatea eta erronka erakargarriak. Partaidetza, ilusioa sortuko duen lidergoa, konfiantzasko ingurua, errekonozimendua. Partaidetza sustatu behar dago kudeak eta prozesu osoan. Helburuak ezartzen, antolakuntzan, jarraipenean eta kontrolean, arazoak aztertzen eta abar. Beraz, helburu garbiak behar ditugu lidergoa, kontzientziazioa, botere harremanak eraldatzea, sentsibilitatea, komunikazioa eta abar. Dena den. Langileen implikazioa eta konpromisoa sustatu nahi badugu, enpresa eraginkorrago eta lehiakorragoak nahi baditugu, eta enpresa proiektua partekatzea nahi badugu, ereduz aldatu beharra dugu. Bidea ez da erraza, esan bezala, baina tresnarik onenak izaten saiatu behar dugu. Teknologiarik berrienak. Lehiakorrak izan behar dugu, efizienteak, berritzaileak. Baina horrez gain, pertsonekin lan egin behar duzue. Bukatzeko. Sustea ezazue zuzendaritza, partaidetzazko zuzendaritza beto esan da zuen enpresetan. Hartu kontzientzia eta izan kontsekuenteak. Eta egin aurre erronka honi ilusioz, pasioz eta konfiantzaz. Mila esker guztiei benetan. Pues muchísimas gracias a ti también, Juan Luis Urkola, por estar acompañándonos en esta segunda jornada. Eskerrik asko, Juan Luis Urkola, gaurko partaidetzazko jardunaldi honetan parte hartzeagatik, gako guztiengatik, eta hauxe izango da mahai inguruaren oinarria. Hain zuzen, ekonomiako
Barkatu, Gipuzkoako ekonomia sustapeneko nagusiak hain zuzen, Iker Estensorok. Jogu, ezagutuko ditugu, zuzendaritza jerarkizatutik, Urkolak esan duen moduan, zuzendaritza jerarkizatu horretatik irteteko, bueno, balorea edo adorea izan duten enpresen kasua hobetu ahal izateko, euren norabidea hobetu ahal izateko. Beraz, Ikerrek moderatuko du eta nork parte hartuko dugu? Nork parte hartuko du? Sara Jaurrieta, Kate Alegaia enpresatik, Aitor Larruskain, Ikor enpresatik, Josemi Arregi ere gurekin dago, ez de División Mondragón osagaiak, de la Corporación Mondragón. También vamos a conocer... Eta gainera, doktore tesi baten emaitzak ezagutuko ditugu Mondragón Unibertsitatekoak, hain zuzen langileen partaidetzaren ingurukoa. Eta Urtzi Uribe Etxebarriak aurkeztuko digu. Iker, beraz, ongi etorri, baita guztiok ere, irrikaz baikaude zuen partaidetzaren inguruko esperientziak entzuteko. Eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik. Eta eskerrik asko, Juan Luis, nos lo has puesto... Zaila jarri diguzu, zinez. Eta zorion nahi ditut, lema daramaten hori guztiak enpresetan. Josemi, kooperatibismoan ere, esperientzia handikoa, osagaien divisioan ere lanean aritutakoa. Sara Kateale Gaiako pertsonal arduraduna, koordinadora. Ze erabili behar dugun, pero sí, jefa de personal de Kateale Gaia, eta Urtzi Uribe Etxeberria ere Mondragón Unibertsitatetik. Hemen ere erakutsi dan lan hori ere tartean ibili zinen zu Urtzi. Bueno, gaurkoan, Juan Luisek erakutsi don, aurkezpenaren ondoren gogoeta bat egin nahi gendun. Egunerokotasunean parte hartze horrek izaten dituen erronkak eta zailtasunak. Eta, galdera asko nituen, baina, denbora ere aurrera doanez, galdera konkretuetara jungo geha. Eta lehenengoa, nola ulertzen dugun, como entendemos la participación en... Hau da, nola ulertzen dugun partaidetza enpresa bakoitzaren egoeretan? Como entendemos en ICOR la participación? Empresa multinacional, con un capital extranjero, y desde... Enpresa nazioartekoa, eta zu 2020-tik zuzendaritzan zaudenez, zurekin hasi nahiko genuke. Al final parece un poco que voy a decir lo mismo que ha dicho Juan Luis. Vale, al final... Juan Luisek esan duenez, puntu horietatik guztietatik Juan Luisen aurkezpenean, pentsatu dut horretan sinisten nuela, baina proiektu partekatu bat sortzeko modu bakarra, langile izan da edo zuzendari, proiektu bateratu bat da, eta saiatzen gara 420 familiek sinets dezaten proiektu honetan, saiatzen gara, zaila den arren, eta horretarako beharrezkoa da gardentasuna, ikuspegi partekatua, erantzunkidetasuna, malguak izan beharra dugu, egokitu egin beharra dugu, baina proiektu partekaturik ez badago oso zaila da hori. Esea enpresa batean, proiektu partekatu bat, eta kapital atzerrikoa. Ez dugu, notizi kooperatibismoari ere nahiko dardo bota dizkiogu. Nola bizitu dugu kooperatibismo aldetik, parte hartze hori? Bueno, egun ondan hori. Eta partizipazioa nik uste dut lotuta da zela, da nik behintzat nire iritsia da, eta suposatzen dut konpartitu da dela, ezin dut imaginatu kooperatiba bat partizipazio barik.
Esango nuke hiru arlotan emoten dala partizipazio hori. Bata da jabetasuna eta emaitzetan partizipazioa, emaitza positiboak eta negatiboak, eh? Bestalde gobernantzan, gobernantza demokratikoa, dinamikoa, hori betidanik eraikitza dago da epe edo egun berrixetara adaptetan da urtero. Eta azkenien eguneroko gestioan. Hemen nik uste erronka antzerakoa dela beste enpresa motakuekin, noski. Ze hemen ba, gora bera asko daz, baina importantiena da eramatia partizipazioa eguneroko metrokarratura. Bakotxen pertsonen eguneroko metrokarratura. Da erronka horretan ba, kooperatibak betidanik betik ibili gare behar dugulako gure jentien partizipazioa eta hor gabiz eta hor jarritzen dute. Eskerrik asko. Sara, katea legaia. Katea legaiaren estruktura eta izaera, es una estruktura de accionariado diferente, en el cual, pues el... Ezberdina da, kapitalaren uniko 70 langileen esku baitago, baina 70-ean parte hartzen dute 11 gureakek eta aldundiak. Nola bizi duzue parte hartzea katea legaian? Pues tenemos nuestra misión, ¿no? Que tenemos nuestra peculiaridad. Somos una sociedad laboral cuya misión es dar trabajo de calidad a personas con discapacidad en riesgo de exclusión sociolaboral, ¿no? Para nosotros la empresa la vivimos o nuestro modelo peculiarmente, con la credibilidad, es muy importante, la confianza y la comunicación, información. Esa comunicación e información la llevamos a diversos niveles, que es lo que lleva a la participación, ¿no? Desde la participación en la estrategia, donde un 15% de la plantilla de 1.000 trabajadores participamos en el plan estratégico de la empresa, hasta en los poderes de decisión, en el Consejo de Administración tenemos 5 personas que a través de los sindicatos representan a los trabajadores. A nivel operativo tenemos reuniones comités en cada planta productiva, que tenemos 12 plantas en Gipuzkoa, comité intercentros, reuniones operativas en los talleres donde se deciden 200 acciones a nivel de prevención y de seguridad, etcétera, ¿no? Y luego, también a nivel comunicativo tenemos una revista que sale periódicamente, KLE Berri, tenemos una nueva app en la que nos comunicamos con los trabajadores, porque al final nuestros esfuerzos se focalizan en informar y nuestra dedicación y nuestros retos todos los años es cómo llegar a la gente, ¿no? Porque al final lo que ha hablado Juan Luis, ¿no? Al final esa responsabilidad, esa implicación en la empresa, al final el trabajo lo focalizamos ahí y constantemente, ese es nuestro objetivo. Y consideráis, y la pregunta es a los tres, ¿usted duzue dena delako enpresa batean zuzendaritzaren rola partaidetzazkoak badituela matizak eta jokatzeko modu ezberdinak? Nik uste zuzendaritzak eredu eman behar duela eta garrantzitsua dela pertsonek proiektuan parte har dezaten eta hori sustatzea. Juan Luisek esan duen moduan pertsonek garrantzi handia dutelako eta guretzat hori da funtsezkoena eta garrantzitsuena. Nik esango nuke bitala dela zuzendaritza ze jarrera daukan, ez bakarrik ze hitza, ze jarrera, ze konportamentuak azkenien kultura konduzionatzen du. Bestalde, nik esango nuke, nik importantzia, garrantzia handia emango notzan, ez zuzendaritza nagusiari bakarrik, baizik eta lan esparruan, lan esparru hurbilean zuzendaritzari, lidergoari, horko gestioa eramaten duten horren jarrera, horren kultura da horren estiloa, hori oso kondizionante handixe da kultura bat garatzeko. Aitor?
por mi parte un poco también no somos cooperativas. Nosotros no son barkatu, gu ez gara kooperatiba, ez du partaidetzarik langileen aldetik jabetzan behintzat, baina zuzendaritzak 12-13 pertsona horietatik harago proiektu hori edatzeko eta proposamenak jasotzeko askotan oso positiboa izaten da 120 pertsona horien inputa sortzea, hainbat osagai txertatzeko kudeaketa planetan eta plan estrategikoetan adibidez. Hau da, bi plan horietan da oso garrantzitsua, zuzendaritzan eta zuzendaritza eta taldeen alderdi bateratu horretan. Egia da, askotan esaten dugula konpromisoa beharrezkoa dela enpresaren, langilearen eta lurraldearen artean. Ikorren adibidez, partaidetza alemana edo belga duten horietan nola ulertzen dute jabeek. Izan ere, oso garrantzitsua da Gipuzkoan enpresa errotu dadin sustatzea. Ez egin beharra dago barrura begira ere eredu hau ezagutu dezaten, baina jabeekin ere egin beharra dago. Hortik irakurri dut Europan aplikatzen direla eredu hauek, baina esango nuke alemaniarrek eta belgiarrek oraindik martzianoak izango bagina bezala begiratzen digutela zuzendaritza eredu hau planteatzen genuenean. Haien eredua zen agintzea eta azpikoek obeditzea, nola baita esateko. Zuzendaritza unidirekzional hori aldiz oso ezberdina da emaitzei dagokienez. Baina nik esango nuke oraindik ere arraro begiratzen digutela. Esango nuke aitzindariak garela oraindik partaidetza eredu horretan. Ala akzioi dagokienez, nola beste alderdi batzuei. Urtetan, eta bueno, eskuzabaltasun bat erakusten do, ba, lurraldearekiko konpromezu hortan. Eta badira, ba, hainbat kooperatiba sortu direnak, ba, beste kooperatiba batzuetatik. Nola izaten zen ura? Eta ze zailtasun izan ditzazkegu gaur egunean olako pausoak aurrera eramateko? Bueno, lehenengo, ba, noski kooperativismoa arraigo hori edo errotze hori berez dakar, ze jabetasuna garantizetan da nola baitz erabakixak hemen hartzen diela, hemengo garapena importantia dela jentientzat eta etorkizunara begira proiektuen zelanda kontinuidadia, ez? Historian zelan izenda, bueno, nik uste gure historian hasieran gizarteko beharrak oso basikoa ziren. Hezkuntza, ikerketa, emakumeen lanpostuak, osasuna, euskera eta euskal kultura. Horreik oso garbizea ziren eta hortaz gure fundatzaileak horrek oso garbi zeukien, horra jonbi zotziela, ze gure kooperativismoarekin transformazio eraldaketa soziala ezin dozu disoziatu, horrek batera doiaz. Pertsona, proiektu eta gizarte. Horrek hirukote hori, triangulo hori, guretzako ezin da banatu. Gaur egun be badaz esparruak bideratzeko gure inpakto soziala eta gure eraldaketa soziala. Alde batetik, ba, arlo medioambientala edo ingurugune arriskuen daukaguna, euskal kultura zoritxarrez ondiokan ba, badauka zer mejoretako, baita emakumeen desberdintasuna, bai gizarten garapena eta proiektu komunitarioak bultzatzea, ba, zentzu horretan ondiokan ba, badau esparrua, eta nik uste
errealitatean gauza hoiek egiten ari direla, ez. Horren pertsona arduradun izan da, Sara, siendo responsable de personas. Sara, lidergo beharra ba al dute partaidez asko ere du honetan pertsonek. Nola ikusten duzu egoera zentzurretan? Lana berdina da hemen eta beste enpresa batzuetan, tarteko agintea hobetu beharra dago edo landu beharra dago, beto esan da horiek baitute haien erantzukizunpean langile gehien. Gobernantza eredu horretan administrazio kontseilua dago alde batetik eta haiek ezagutzen dute hoberen enpresaren estrategia, ahulguneak, indarguneak. Eta zentroen arteko batzordean negoziazio kolektiboa kudeatzen dute. Txapel bikoitz hori izaten da zaila, hor egiten baitituzte, ikusten dituzten alderdi horien zerak, aldarrikapenak, eta horren arabera kudeatzen dituzte gero. Nola, bueno, dauzken onurak nola ikusten dituzte zuen gogoetatik? Bueno, guk lehen aipatu dan bezala, 2006 urtetik, 2009 urtera partaidetza izeneko eta aldundiak sustatutako egitasmotik, egin dugun lanketa batetan oinarrituta, ba, hainbat emaitza argia ateratzen dira, ez? Lehenik eta behin behatoki bat garatu gendun, Europar parte hartzearen behatokia, Europar parte hartzearen behatoki horretatik, ba, ondorio estatzen dira, hainbat gauza ezberdin, hain zuzen ere, ba, Gipuzkoak, ba, jabetzako parte hartzean lidergotza nabarmena daramala, Europar beste herrialde askorekin, edozein modutan ere, ba, kudeaketako parte hartze horri dagokionean, ba, bueno, hobekuntza aukerak ere hor badaudela, ez? Lanean dihardugu, baina ba, aurrera, pausoak egin beharra badaude. Ez zailtasun eta denentzako, bueno, azkeneko hilabete urteetan zailtasun momentuak izan ditugu. Azkenen edo zer gauza egiteko ere, hainbat kudeak eta hainbat. Parte hartze eredu bat izateak zerbaitetan laguntzen digu edo oraindik ere lan gehiago da. Nahi zuenak. No, venga, Aitor, te toca. Aitor. Porque a vosotros también los... Ziur zuei ere mikrotxipek eragin dizuela, nola edo ala. Bai, apur bat bai. Partaidetza ereduaren zati baten gakoa da mundua aldatzen ari dela eta duela bost urte egiten genuen jarduera bererako egiteko moduak aldatu egin dira. Inbertitu beharra du beste leku batzuetan, larumatetan lan egin alizateko, malgutasun ere du bat ari da sortzen, ulertu beharra dago zer gertatzen ari den gure inguruan eta zer dagoen jokoan. Eta horretarako lagundu egiten du partaidetza asko eredu batek. Asko dugu egiteko oraindik, baina azken urtetan Shanghai blokeatuta egon zen, mikrotxipen krisia, zamaketarien grebak. Beno, oztopo handiak izan ditugu eta horrelako eredurik gabe, erakundak garbi ez badu non dagoen joko eta zer dagoen jokoan zer arautu behar den, oso zaila izango litzateke hori gabe aurrera egitea. Eta uste dut guretzat behintzat eredua heldu zaigula eta iraun egingo duela gurean, negozioaren kanpoko elementu askoren ondorioz, jarduerak benetako eragin latzak jasaten baititu. Uste dut malgutasunaren inplikazioa eskatzen duela ereduak eta hori dator eta gelditu egingo da. Entzuten ari zaizkigun enpresa batzuek honezkero badituzte
partaietz asko eredu aurreratu batzuk eta beste batzuk oraindik prozesuan egongo dira, baina gomendio bat eskatuko nizueke, edo beto esan da gomendio bana, enpresa hauentzat, zer esango zeniekete, edo ze oztopo ikusten dituzue, eta benetan animatuko altzen dituzkete eredu honi eusten. Azken mezu bat, beraz. Esana bete, hori importantia da, nire ustez. Venga, pasamos. Yo lo que comentaba antes, no creo... Aipatu dut, sinesgarritasuna eta konfiantza lagundu egiten duela, zalantza eta ziurgabetasuna gainditzeko. Uste dut hori landu behar dela, enpresa ondo dagoela, ere inegin behar dela, eta konfiantza hori eta informazio hori sortzeko, edo bobeto esan da sortzeak laguntzen duela gaur egun. Nik esango nuke gardentasuna dela funtsezkoa. Gakoa da partaidetzazko ereduan gardentasuna emaitzei dagokienez. Hori da gako handienetako bat. Bueno, ba, horrekin gelditzen naiz. Proiektu partekatuak behar ditugu. Erronka handiak ditugu. Gipuzkoako enpresek erronka handiak dituzte. Lehiakorrak izan behar dituzte, bai ekonomikoki, sozial edo ingurumeari begira, eta erronka horiek guztiei aurre egiteko, bai transparentzia, bai proiektu partekatua, eta bueno, guztia konfidantzan sustatu beharreko gai bada. Beraz, ba, bueno, ba, eskerrak, bai Urtzi, Sara, Josemi eta Aitor, ba, zuen bueno, egunerokoak ba, gurekin partekatzeagatik, eta bueno, ba, gero kafean jarraituko dugu tartetxo batean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Guztioi, mahai inguru honetan parte hartzeagatik eta zuen esperientzia eta bueno, ba, asko inspiratu gaitu zuelako, ez? Partaidetza proiektuak bultzatzeko gure enpresetan. Aipatu zue koherentzia, transparentzia esana betetzea, ez? Motivazio gisa, elkarlan publiko pribatua ere ba, oso importantea da, eta horretan ari zareten diputazioa eta enpresen artean, eta orain Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak, Gipuzkoako jefeari hitza emango diogu. Topaketa hau izteko zure da hitza. Bueno, egunon guztioi, eta lehenik eta baina eskerrik asko, gaurko goiza hemen elkarrekin pasatu dugulako eta etorri zaretelako. Egia da, ez dela sakrifizio handia ona Txillida lekura etortzea, baina nola nahi ere, ba, bon, ikustu dut, bueno, partekatu dugun jardunaldi honetan garbi galditu dela, guztiontzako ze garrantzitsua dan atal hau, ez, alegia langileen parte hartza bultatzea enpresaren barruan. Guk hasi behar dauku etxe barrutik, Foru Aldundiak berak ere egin behar dauka alegin hori, eta alegin hori dana dakigu ze zaila dan, eta amaiezina dela. Jarraitu behar daukagula konstantemente lan horretan sakontzen. Nik bi ideia jorratu nahi dituzke labur bukatzeko, eta da, lehenik eta baina ematea importantzia enpresari. Ez? Askotan ez dugu aipatzen, baina gure lurraldean, da lurralde industriala izanik, ba, azpimarratu barra gaukagula gure lurraldearen zako ze importantea den enpresa. Eta enpresak eukitzea etorkizuna. Gure lurraldearen, gure herriaren etorkizunaren parte funtsezkoa ezinbestekoa delako. Eta gu jarraitu nahi dugulako izaten lurralde aurreratu bat ekonomikoki urrengo hamarkadetan, urrengo mendeetan abalima da. Eta horretarako behar ditugu enpresa lehiakorrak, eta horretarako behar ditugu pertsona implikatuak gure enpresetan. Guk euki dugu, zorionez, Javik esaten zuen, ez azkenean guk eraiki dugu daukegunetik. Eta orduan, badaukagu hor kultura bat, ez, neurrendio batean kooperatibei lotutakoa, baina ez bakarrik, ez? Gure lurrean garatzen joan dena parte hartze hori bere fateta eta bere aspektu diferenteetan. Eta guk esaten genuen, gure lurraldean badagoela zenbat kooperaziorako bideratua dagoena eta parte hartzearako bideratua dagoena. Baina hori, kultur, transformazio oso sakona bizi ditugu momentu honetan, ez daukagu bermatua. Eta beraz, landu beharra daukagu eta eguneratu beharra daukagu ba, alegin guztiekin.
Erakunde publiko bezala, gu nahi duguna da, gure gizarte eragilekin da enpresekin, elkarlan bat martxan jarri, bermatzeko benetan, daukagun kultura hori, ba, olatu individualista horrek eraman ez dezan, eta mantendu dezagun, ez? Eta hortarako esfortzua ezinbestekoa da. Nola nahi ere, Juan Luisi entzun da, nik uste dut, garbi dagoela enpresa importantea dela, garbi dagoela baita ere, erakundeak kolaboratu egin behar duela enpresarekin, baino, oinarrian, pertsona daude. Eta pertsonen implikazioa funtsezkoa dan bezala, nik uste dut, Juan Luisi entzun da, korrentearen kontra lan egin behar gaukagula, eta jo behar gaukagula, eta azpimarratu behar gaukagula, lan bat izatea, euskeraz, ogibide bat izatea, horre daukan edertasunarekin ez, ogibide izateak, ze importantzi daukan pertsonaren duintasunean. Balio hori funtsezkoa da, ze ez balima dugu lortzen jendeak barneratzea, bere bizitzarentzat funtsezkoa dela lanpostu bat eukitzea, eta lan bat eukitzea, hori ez balima dugu barneratzen, gure seme alabengan, jai daukagu. Beraz, konpromisorako, sakrifiziorako daukagun kultura hori, azkenean da alegin bat kolektibo gizarte osoarena. Eta gure komunitateak ezinbestekoa du pertsona implikatzu batzuk eukitzea. Eta hortarako, guk egin barra daukagu lan bat, etxetik hasita, erakundeok eta baita ere gizarteak eta enpresa guztiak. Ni horretekin galdituko litzateke gaurko jardunaldetik, ez? Nik hemen ikusten dudana da esfortzu kolektibo bat, ikusten dut enpresa daudela, erakunde daudela implikatuta, daukagula lan bat akumulatua. Oraintxe Juan Luisen apunteak ikusten eta egia da 2009an jadagoeneko pertsonekiko konpromisoa peka, Foru Aldundian jabatzegoela konpromisoarako partida bat eta lan bat lanean Foru Aldundian. Orduan urteak eta urteak daramatzago instituzionalki hori implikatuak eta jarraituko dugu. Esfortzu kolektiboa da, baina mantendu dezagun orain daukagun espiritu hori guztiok, bermatzeko orain daukaguna etorkizunari begira. Hori da, horren egoera gora beretsu honetan daukagun konpromiso eta bete behar importanteena nire ustez. Eta bestela, ba, bueno, zorionak parte hartu duzun guztia horko jardunaren antolatzailei, eta zue guztioi, zuen enpresetan, lan horretan jarduten duzuen neurrian, zorionak baitare eta segi aurrera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Markel Olano, por tus... Eskerrik asko, Markel Olano, Gipuzkoako aldo nagusia, zure hitzengatik, eta topaketa honen amaieraino ekarri gaituzulako. Baina zainmena emaitzen partaidetza prozesuetan gertutasuna oso garrantzitsua da. Eta horregatik, 0 kilometroko gertutasuneko produktuekin lunch bat hartzera gonbidatzen zaituzegu. Entzun dugun guztia, entzun eta gero, nahi duzuena, hitz egin dezazuen. Eta honekin amaiera emango diogu partaidetzaren bigarren egun honi. Disfrutatu.